egun onak bildu. Egunen artean, onak aukeratuz joan alezale. Begiak zoli erabili egun bakoitzari ongi begiratzeko. Errealitatea puska bat sublimatzen duena, errealitatea naiz gauzen ageria, naiz bizikizunen perfekzionista, sublimazioa eta lirismoa litzateke horren puntaren punta. Natura berak orbelaun bere baserritik esaten du, hantxe ikasi zuela hango denari, zuhaitzei, hango hegaztitxoei eta denei begiratzen eta denak maitatzen. Eta hantxe ikasi zuela baita ere airearen susmurrak eta esamestxoak antzematen, ezta? Eta nik uste dut hori beti izan du berekin, gero, arantzazun bizi izanak, orbelaun eta arantzazu ditu zubiaren orpoak nolabait, eta hortxe bizi izanak, ia goiz-goizetik, nik uste dut horrengatik baita ere ekarri zuela eguna hainbeste maitatzeko, denbora hainbeste maitatzeko joera. Eske denari erreparatu behar, beste inor jaiki baino lehen eta artean ilun zela, hor izango zen, zer suma, bai txori lehenengoa, zeinek abesten zuen, edo argixintan nunbaitetik ikusten zen, ezta. Eta erreparatze horrek, barrura bizitzera eraman zuen, Normalean naturak hori egiten du, Orduan, naturan bertan bilatu zuen jainkoa. Bizitza gogorra da, aurpegia ematen dio, oparo ematen dio, eta baliente, ausarta da, bizitzaren aurrean, gogorra da. Nik uste dut hori dela. Beste zenbait hemengo poesia soziala eta ikusi izan diteko, baina Gandiaga berezkoa du, bere pobrezia eta zapalkuntza, eta horiek berezkoak ditu. Eta hortik handia egiten zait niri, Vitoriano Gandiaga. Erabiltzen ez bada, hil egiten da euskara. Ez da ezergatik, baina aipatu egiten dut, bada ez bada. Erabiltzen ez den euskara hil egiten da, mugitzen ez den bihotza hil egiten den bezala. Vitoriano Gandiagaren euskara, denok dakigu, ez da zenbateraino lantzen zuen, eta batez ere bere lanak eta bere lana egiteko modua ikusi dugunok, eta lan horiek kopiatzen ibili garenok. Olerki bat kopiatu eta izan dira batzuk 7, 9 aldiz zuzenketak egin eta korregitu behar izan ditugunak, ezta? Eta batetik zailtasuna hitzak erakartzeko bazuen. Erreztasunik zentzu horretan ez zuen, da berak asko sentitzen zuen hori irakurtzeko ze zailtasunak izan zituen, berandu ikasi baitzuen. Baina horrez aparte, beti, bera, bakarka ibiltzea horregatik gustatzen zitzaion, beti hitzak lantzen, uztartzen, honekin bestea lotu, bersolarik errimakin egiten duen lana horrek egiten zuen hitzekiko, eta apuntatu bat, utzi hura, eta gero harekin beste batzuk lotu, eta hitzen jolasa, hori aspaldikoa zuen. Hitzaren artista da, hitza lantzen du. Eta hitzak gainera bere prismadura askorekin. 5, 4, 5, 3 prismadura askorekin. Eta hori oso zaila da, ez baduzu hitzaren oso sartua hitzaren eskakizuna eta exigentzia. Tiriki tauki tauki mailuaren hotsa. Tiriki tauki tauki mailuaren hotsa. 16 harri lantzen ari da oteitza. Ai, oi, ai, ari da oteitza.
Hiru gizon bakarka izan zen, aldi luze baten ondoan ateratakoa eta garraztasun puxka bat, txakolinaren ospaketan ikusten da hori, eta behin baino gehiagotan ospatu ahal izan genuen, eta grabatu ere bai txakolinaren hori, abestu, eta garraztasun puntu hori, eta hori ezin goxatua, eta garai haietan gainera politikoki ere nahiko traskaltza bazeon. Eta horri ibili ginen ura arekin, eta ura bizi izan nuen gertutik, liburu batera zanerako. Eta, han hasieratik bukaerara oso puntu desberdinak daude, eta nik benetan asko maiten nuena da azkeneko salmoen hori. Hastakeni, 78an, Oteiza, uste dut 78an edo inguru hortan, Arantzazura joan zen. Eta hango ikasle helduekin, teologoekin, eta irakasleekin hartu emana izan zuen. Eta batez ere ikasleen aldetik mirespena eta hartu eman nahiko estua ezta. Eta Gandhi berak esaten zuen, joaten zirela Oteizaren lantokira, bere estudiora. Eta zuk zer egiten duzu, nik zea esplikatzen du, teologia fundamental, beste batek ez dakit, euskera, beste batek, erdera, eta abar. Eta Gandhi, nonbait entzuna zuen edo, noiz behinka idatzi egiten dut, eta hau eta hori, eta abar. Baina papelera erabotatzen dut. Eta orduan Oteizak behartu zuen, idatzi eta idazten zuena Oteizari eraman zezaiola. Eta 3 gizon bakarkan, agertzen da, gaurtik egiten dut promes, nire zaborrontzia, zure lantokia izango dela, edo horrelako zerbait. Itzietziz ez dakit, baina hori da esan nahia. Idazten dudan guztia ekarriko dizudala. Orduan, eramaten zion, irakurri egiten zion, irakurri aurretik itzulpena zehatzen zion. Eta gero, irakurri egiten zuen. Ikuste dut hortik sortu zela, 3 gizon bakarkan agertzen da pasarte hori. Oteiza bide erakusle ona izan da guretzat. Baina euskal poesia gauza bat da, eta bestea da. Holako estetika aldetik, euskal estetikaz teoria batzuk zatzea, behar bada ez dut gehiagiz ezagutzen, zearen eragina, Oteizaren eragina, zearen Gandiagarengan. Ni neuretik ari naiz, eta oso politak dira, eta konfidentza bat ematen dizu, alegia bide honetik goazela, eta hori dela gure bidea, eta bide sakona, eta hori hemen bakarrik ematen dela, tolako gauzak. Baina ez dakit zenbat eraino, Gandiaga poeta bezala, Oteizaren zordun den. Hori esan nahi nuke. Denbora galdu behar nuela. Eta orduan, niretzako denbora galtzerik gozoena, idazten galtzen dudan denbora da. Liburuti liburura alde handia dagoela uste dut. 3 gizon bakarka askozaz gehiago landu zuen. Asko landu zuen. Gura uste dut, behin eta berriz eta 2 aldiz, edo 3 aldiz kopiatu genuela. Nik aldatu txenion da autori. Baina, bestalde, esate baterako denbora galdu alde, behin bakarrik. Hori, behar bada literatura aldetik, berak gutxien landu duenetakoa izan diteke. Baina nireza libururik, Gandiaga norden, bere bizitzako gorabera, izakera eta sentimentu eta ezin eta asmo eta euskera eta herria eta abar, aberazenetakoa. Erruki puntu batez ezagutu nuen denbora galduaren aldeko horretan. Tenis pelotari boteak eman eta pumpa, antxe orduak eta erruki ematen zuen horrenbesteko gizona eta horrenbesteko osasuna zeukena batetik, barruko beste hartxo horrengatikan hala ikusi beharrak. Baina hori dena gainditu zuenean, nik uste krisiaren beste alderdi hori izan zela nolabait heriotzaren gaindik bizitzeko,
eta eguzki berpiztuari, pazko misterioak bizi zuen ikeragarri, eguzki odoldu berpiztu horri abesteko bat, eta hortik aurrera beste gauza bat zen. Bai, bere krisia erakusten du, baina lagun batentzat zaila da hitz egiten hortaz. Ez nuen bukatzerik izan liburua. Ez nuen bukatu. Eta ez txarra zelako liburua baizik. Ean ikusten zen gizon bat sufritzen eta ez nuen zehatu. Ez nuen jarraitu. Hau ez dut behin esan, baina, hori esanteko ez daukatzea lotxarik. Dionisio Arrutik lagundu zidan asko hortan. Bazekien nire jokabidea eta bakoitzean eskatzen zidan txirimiarik idatzi dok eta bai, eta poltsikotik ateatzen nion zerbait edo hemendik edo zerbait ematen nion, garbian ipintzen zidan txukun, eta harek osatzen zuen liburua. Hil baino 6 egun lehenagotik joan nintzala bizitara, eta banekien gaizki zegoela, baina despedida hori, bera oso, eta despedida horretan gauza asko ikusi nituen, alegia nola bukatzeko asmotan zen, baina bere bizitza, baina nahi zuen idatziz bukatu, idazten ari zela bukatu. Eta hori niretzat ikaragarria izan zen. Gizona hala ikusirik, eta hala ere, aitzake gutxiago hori uzten diogu idazteari, baina handiago ez, segitu egiten zuen. Eta ni gauza honekin gelditu naiz, umoretsu izateko esaten zigun askotan. Lehenago ere bai, adibidez gure sermoietan eta jendeari kontuak hartzen da ez lehen bezala, mesedez, eman argia, eman bizipoza. Eta hemen etortzen ziren eskola jendeai eta irakaslei eta humorez erakutsi gero, eskolan humorez erakutsi. Behar bada berak sentitzen zuen bere garaian exigentea izan zen eskolan, zorrotza, estua eta humorea. Nik horixe hartu dut hola azken zea bezala. Alaz. Bai, alaz. Nik hause egin dut eta alaz. Eta txirimi ere balduzu eta ezpa legorretan jaio eta antzu lan bizi esaten zuen. Bolara hontan horrela nabil. Eta, hori. Nizpait esan nuen, alegia, euskal poetak badirala onak, oso onak eta gandiaga. Horixe esan nuen, eta eusten diot, hemen esandako kontuekin, konturatzen zerate, batez ere euskara lantzen eta bizitzari aurpegi ematen, aurpegi gizon handia dela, eta hori da niretzat. Beste poetak sufritiko dugu, beste poetak idatziko dugu, baina onak, oso onak, baina denen gainetik niretzat gandia.